Kaixo, hemen gaude Mendiolaren sarreran, elizan, eta ikusten duzuenez Gasteiza begira, hemen badaude bi bide, bata eskerraldekoa badoa Olarizuko zelaietara, eta aurrera doana, La Salceda izena duena, badoa Zubigaineraino, Puente Altoraino. Orduan, gure proposamena da bide hau konpontzea, justu Zubigainen pasatzen delako Gasteizko eraztun berdea, bai? Ezkerraldera joateko Lasartera, Armentiara eta eskumaldera joateko Salburuara. Orduan, ondo etorriko litzateke bide hau konpontzea, hemendik pasatzen diren ibiltariak eta txirrindulariak Mendiolara hurbildu ahal izateko errepidea erabili gabe. Baita Mendiolatik Gasteiza jaitsi behar garenok, hori, txirringaz jaitsi ahal izateko.